Zer da guk Washingtonen eta Estatu Batuetan e, jarriko dugun e, elementua maiganean? Ba, Euskal Leiakortasun eredua. Nik uste dut gizarte bezala eta gure ez, egun ekonomikoak eredua daukala, Leiakortasun eredu bat, eta guk e, alde batetik munduari erakutsiko diogu, Washingtonen eskutik, eta gaitaren ikuste dut badala momentua e, guk e, berriro ere azpi marratzeko egiten dugun apustua herri moduan. Hainbeste urtetako krisia pasa ondoren, gure leiakortasun eredu horrek eutxi indio, horrek lagundu dugu baita ere guri eusten, ba, dibidez, enplegu tasa batzuk, tasak e e ekonomiko batzu eusten, eta nik uste dut, alde hartate momentu da ere, goxentonen guk berriro ere kompromiso hori hartzeko eta apustu hori eitxuko. Elementu bat bere izgarria zan, apustua berrikuntzaren alde. Berrikuntza horrek ekartzea izuna da diferentziazioa, ekartzen diztuna balio da baliogigarria eta ekartzen diztuna betare leiakorda izateko ba epe ertaineta luzera. Logo, para mí por lo menos la apuesta diferencial que hacemos como país eh, desde el punto de vista como decía del modelo vasco de competitividad es precisamente la apuesta por la innovación. Acudir a Washington en este caso con este planteamiento hace que demos una figura o un, una imagen De, de país y de pueblo que apuesta realmente por un tejido económico competitivo, evidentemente, en una perspectiva como decía el propio diputado general de Vizcaya, en una perspectiva de colaboración público-privada. Yo creo que eso es lo que nos hace diferentes.